Haupa, gente, bueno, nire partez be animo asko jente guztizeri, positibuk izen bigariez, bai, txikitzuk ja ziri eskalera urteten, gu ja 40 egun baino gehiago ederrobus etxien sartute, beraz, beste 2 aste, 3 aste gehiago ez jota aguantatie ez dasku kostako hainbeste, ezta. Eta, bueno, animo asko jente guztizeri, eta nire partez aholkupet, da denporie dara gauze bakarra gure bizitzen ezintxune bara eskuratu, beraz, aprobetxa zegoen familizekaz oteko, bakitzegunar ikusten duzela, bueno, aprobetxa elmuga barrizek bai ipini zegoen bizizetan, eta idea barrizek, eta ezagutu hori zegoen buruek. Eta hori, animo asko, jente. Haupa gaztiek, guri gaur ja itxi osku urtetan da, eta zuek honikoan etxien. Egiz esan kriston meritu edeko nik zuen adine eukin jot, eta adin hortan etxien bari baleku guztizetan egote ginen lagunekin, mendizen, parrandan, pikotietopetan alegintzen, eta zuek hor etxien zauzie erusten, eta hemendik animo handi bat, espero gitxi faltetie eta laster danok kanpuen egotie eta gozatu alizikie zuen lagunetaz, da giruetaz, da danataz. Eta honek egunetan, aprobetxau, sare sozialak eta horrek gauzak ondo dauz, azkenien mantentzeo zue harremana zuen ondoku egaz. Baina, irakurri etxien gurasoegaz da berbaen, lagundu, eta ez da gurasoak petardo batzu gai esan, onartu beharra dekot, kasu apro bat egiezue, eta batez be, eutzi gitxi falta da, eta laster kanpo esauzie. Ánimo. Hola chicos, ¿qué tal? Nada, quería mandaros un mensaje primero agradeciendo que sigáis siendo responsables, que sigáis queriendo o al menos respondiendo a quedaros en casa. Lo segundo, animaros a que un pequeño esfuerzo más para todos. Esto es una situación que nadie esperábamos, pero que está claro que vamos a salir adelante. Y nada, todos juntos en unos días, cuando todo esto pase, a visitar a las chicas de Lointe Guernica por Maloste, ¿vale? Así que egurre, egun bat gehiago, egun bat gutxiago. ¡Vamos! Animo, neskamutilok, hau akabetako dauen segida, bakigu nino zintzaria urten kalera, baina, bueno, 15 edo ja kotetan gabiz egunek kalien elkar ikusteko, eta saiatu geuse desberdinek eitzen. Apur bat entreteni dute egoteko, itxixue apur baten Instagrama eta Playstationa eta Netflix daune danak, eta saiatu geuse ezberdinek eitzen, ez? Azkenien gurasoari lagundu, aunque sea geuse txikizekaz, eta ikusko zuezan aprezioko txuen, eta igual zeuserik ezten duzu holan dabe. Así que besteri barik animo, eta gogor, ensegida gauz kalienda. Apa gaztiek, mezu hau Gernikeko gaztientzako da, 14 urtetik gorako entzat, supuestamente, enserratuta edo konfinatuta zauzienok, eta oraindik ezin duzuenak urten. Da, olatu honek danok harrapatu gaitxu tripaz gora ondartzan lo, ezta? Eta, telebistan edo pelikuletan bakarrik ikusi dugun realitate bat, orain gu bizitzen gauz, gura salien. Eta malez, baina, holan da. Eta nik lusatu gure dotzuet gonbite bat, imaginatu deizuen edo imaginatu daigun, zer izan behar dan konfinamentu bat, janari barik, edo sendagai barik, edo ordenagailu, edo mobil barik, edo argi indar barik, edo kartzela baten askatasun barik egoti, ez? Ze badau munduen jende asko lan dauena, eta egiz esan, honako egoeratan, nolako gauzak hausnartzie ondo legoke, nik neure buruen eindoten ariketa bat da, eta lusatzen dutzuet zeuri bai, apur bat erlatibizatzeko egoeri, ez? Ikusteko, azkenien sorteaduna garela konfinamendu bat erosotasunien eroan dugunok, eta janariz dekugunok telebista ordenagailu bat edo argindarra eta hoge eroso baten loitzen dugunok. Azkenien apurbetzen honetan dugu abade bat nazela, baina, egize da, realidade bat da, ez? Eta, hori. Hau amaitxuko da guretzako, baina beste batzuntzako arazoak hor jarraitxuko dabe. Eta, erlatibizatu daiguzen arazoak.
Musu handi bat bialtzen dutzuet, animo eta laster ikusiko gara. Hau pasuek. Haupa, Txaleon, animo asko ametik, bakite momentu gatza diela, danontzako. Eitzen guzan gauzak ezin guzlako egin, gure eguneroko bizize, baina, nik usteat laster dana normaliara guelteko ala, baina importanti da, azkenin hau esperientzien moduen hartzi, ze nik usteat inoiz ez dela paseko olakorik, espero dut, behintzet. Eta, danetatik ikesten da, eta hori da importantien, azkenien egunek alek eta hobien aprobetzetie, eta zure familiez edo ingurukoakin egotie, eta azkenien urtien zier, igual ez dugu zuen beste denpora horikin egoteko, eta hori aprobetzetako. Da, bezarka handi bat ametik, eta animo. Kaixo, arratsaldeon. Rosa Rementeria naiz, Rosdanta Eskolako zuzendaria, eta hau bideoa da Gernikako gazteentzako, Gernika eta ingurukoak. Bai? Animo asko bidaltzeko zueri, badakit oraingoan ere bai zaudete lapurtzu bet aserre, beti esaten dozte zue, dekozuela edade bat ezin dozuela egin ezer, eta oraingoan barriro be paseda berdine. 14 urtekoak etxea geratu zarie. Eta orduen, bidali dozte zue bideo batzuk, esaten ze gauza guztetea jatzuen, eta intenteko dugu, zuen guztoko gauzatzuek egitea. Bai? Asi que, animo asko, disfrutatu familiarekin, disfrutatu etxeko gauzekin, paseko da, eta berriro urtengo gara danok batera, dantzara eta ondo pasatzera. Bale? Asi que nire animo guztiak, eta bezarkada super handi bat danontzako. Bale? Venga, laster arte, laster ikusko gara elkar. Haupa, gente, Odei Beitianaz, Arkada Sozialeko abeslarixa. Eta, hemendik animoak emutia Gernikako gazte guztiei. Eta, hau poliki aurrera doian, hobetzen doian, osuntua, eta laizter ikusten garen bai kaletik edo kontzerturen baten. Bale? Venga, animo! Hau bai! Zein gozuzuk, hau dana baitzen danien? Segidu oinarta guante duzun moduen, eutxasken txampa honetan. Anime gugaz kirola egiten. Entzun eta ikusi dugu Damarisek, Zigorrek, Juanak, Enekok eta bestiek bialdu da bezen bidizoak. Animoa gaztientzako eta gomendizo txiki batzuk bebai. Oin, segaitzik esari zuek bihurtzen pantaiatako protagonistak. Bialdu bidizotzu bat eta konteu, zek motibetan dutzu. Zego gaitzen dutzun. Zer da, indozun helengo geuzia urten zarenien kalera. Kirola itzen zabiz? Kontena idozuna, eta berbaitzi ezue fuerti ez badan, erakutsi zetrebiesaren instrumentu bajoten, pelotiegaz, dantza itzen, abesten, nahi dozuena. Hori bai, eta importantie. Zuen gurasoen oniritzi ze behar dugu. Zuen ekarpenakaz, Oizmendi Telebistako gazteak trebetartie beteko dugu. Gernikiko 14 eta 18 urte bitarteko gaztiek gauza asko deko zuzelako esateko eta erakusteko mundueri. Oraindik ez dizu guztiz argi geratzen zer egin dezakezu? Begiratu zu bezalako beste gazte batzuk eginda bezan bideotxoak. Eta utzi zure sormena libre. Egiteko edo esateko duzuna ikusteko irrikitan gagoz. Así que animo eta aurrera! Hola, Itziar naz, eta nietzako koarentenia zelakoa dan esaten ator. Nietzako situazio hau raroa da,
ze hau da nazi izan nien, ez naben pentsetan hona hartelduko zala. Gero gogorra izen da, ze ointze konturatzen az aukitzen aben askatasunetaz, eta ointze dekoguna. Gero esan nahi naben hau dana amaitzen hasi dalez, konsientek izen behar garela, jente guztizek egon garen denpora guztizetaz etzien sartunde, eta medikuek eindaben guztizetaz. Eta ointze hortetan azten hasi garela, konturatzen eta konsientek izaten ezin garela egon danok batera. Eta ez garela aztu bier, honi hau ez dela maitzu. Baina hola segitzen bagula, lortuko dugula. Eskerrik asko. Nik ez dut arazorik izan ikasketa betiko moduan jarraitzeko. Hau da, notak mantendu ditut eta nire lanaren kalitatea ez da aldatu. Hala ere, nik arazoak dauzkat antsietatea kontrolatzeko orduan, eta konfinamenduak eta lan jarraituak ez ditonik egin aspektu horretan. Alde akademikoan aldaketarik antzeman ezarren, zaila izan da, eta bidetik hartzen ditudan antidepresiboen dosia bikoiztu egin dut. Argi egon arren nola baiteko saiakuntza bat egon dela, gure hezkuntza sistema ez da oso ondo moldatu. Bai sistemaren malgutasun faltarengatik eta bai irakasle batzuen ekintza faltagatik. Nire kasuan, irakasle gehienek ondo utzi diote aldaketari, eta ikasleoi laguntzeko gogo antzeman diet. Baina beste irakasle batzuk ez diote egoerari behar bezala aurre egin. Hezkuntza sisteman aldaketa sakonak egon behar dira, eta irakaskuntza metodoak gaur egungo mundura moldatzea beharrezkoa da. Eta orain, zure txanda da. Bidali guzu zure ekarpena hemen behan ikusten duzun helbidera. Eta ari egon Oizmendiko Gaztetrebe saiora. Gernika zaindu zaretik, bezarkada iztua denontzat.